Nik esango nuke, ba, eta pixkat psikologia pitximat egin da, ni filosofo naizen da psikologa, baina egia da, psikologa aipatzen dutela askotan, ba, pertsona batek, trauma pertsona bat daukenean, ezin dala hori estali, ezin dituela begiak itxi eta dana tragatu. Hori txarra dala, ze trauma hori mantendu egiten delako bizitza osoan. Eta nik esan beharra daukat guk kolektiboki ere, euskaldun bezala Euskal Herri honetan, trauma oso garrantzitsu bat, oso importante bat izan dugula guztiok. Trauma kolektibo bat.